Urdainen jaio naiz. Txian betian nik euskaraz indeu, eta gero ikastela junitzen, eta nahi bai euskaraz. Eta gero ikasketak ere unibertsitatean euskaraz inditun. Bizi. Bai, betian nik euskaraz hitzein izan dut, eta ingurukoekin bai euskaraz hitzet. Bai, lanian ere, osake. Azkenen gure kultura da, eta txikitatik jaso deuna, nik uste zain din bar deula. Animatzeko, eta pixkanaka hasteko baita, igual hasieran hitzaiela zaila dela, zenen gustatuko zaila, eta saiatzeko. Behaien artene baita, herritarrak euskaraz hitz egiteko, eta egiten dian ekitalditan baita azaltzeko, eta garrantzitsua dela baita herri ekintzetan parte hartzeko, eta gehien bat euskara bultzatzeko olako ekintzetan parte hartzea importantea dela.